zehaztasun handiagoz, hauek dira batez ere ongen lanean, Peter Denik egin zuen garapena eta konprobazioa, eta kritika bat egin zion, baina kritika horretan pixkat horrela atera zuen, eta guk gure ikerketa taldean garatuxeago daukagu puntu hau. Ahozkotasuna da empatikoa eta parte hartzailea. Horregatik parte hartze prozesuekin oso lotuta dago. Gu hortik gatoz ahozkotasunera parte hartze prozesuetatik. Beste elementu garrantzitsu bada ez dela analitikoa, eta guk eskolan asko lantzen dugu analisia, sintesia eta bar. Eta ahozkotasuna pilaketatik dator, baina pilaketa ez da bakarrik pilaketa linguistiko bat, da pilaketa kulturala, pilaketa historikoa, pertsonen arteko harremanen eta espazio zehatzen historia dijoa hor. Beste gauza bat oso deigarri egiten zaidana, da ahozkotasuna perpaus gehigarrietan oinarritzen dela, ez mendeko perpausetan. Normalean, eskola erakundeetan, aldarritzen dugu edo sustatzen dugu irakasleok mendeko perpausen erabilera. Eta orduan hori da idatzizkotasunera gehiago hurbiltzeko. Eta ez dago problemarik, mendeko perpausak oso interesgarriak dira, jakina, baina arazoa da esatea perpaus gehigarriak erabiltzea txarra dela. Perpaus gehigarriak erabiltzea positiboa da ahozkotasunean lanean ari geranean, idatzizkotasunean ez, bai? Eta oroimen mekanismoak oso bizirik daude, ez dira oinarritzen, ahozkotasuna ez da oinarritzen logikan, eta horregatik oso zaila da programatzen klasean ahozkotasuna. Ez delako logikoa. Logikoa da idatzizkotasuna. Horregatik hitz egin dezakegu koherentziari buruz, kohesiari buruz, eta bar. Eta memoria logikan oinarritzen da. Eta aldiz, ahozkotasunaren memoria ez da oinarritzen logikan, baizik eta errepikapen sortzailean. Ematen du beti dela berdin, baina beti da desberdin, beti da berria. Eta orduan, errepikapen hori oso interesgarria da, ze lortzen dugu, adibidez, klaserako gauza batzuk errepikatzea oso ona da, eta oroimen mekanismoen erabilera aldarrikatu behar dugu, hau da, papera ez erabiltzea, eta zentzu horretan batzuetan abestiak ikasteko ere, arbelean idazten ditugu edo paperean ematen ditugu, abestiek berez normalean badaukatelarik oroimen mekanismoak bere baitan, eta guk horiek aprobetxatu beharko genituzke.